porto Chiglia San Nicolo e Santonia. Lo va a partire da Ierita, ora si è in vuelta a San Pedro, dalla Marina Baixata. Nega, a mai costiamo San Pedro, a mai chiamami un cielo. Sagua, la passa a Chiglia, no? Chiglia? Ahí va. Tra i Chiglia San Nord, San Pedro, ma io, bestia al del Chigliano. E me, ancho al deato, oita bastante se pesa. Al mejor. Sala bardo de la perra, de la perra, no se va. Arreta, están viendo nada, está tuta pelita. A usar todo donde, arreca todo donde, tira. Barre, yo hice la barre, yo hice ver a Sakura, la perra. Ni una gata, Sakura, otra. Y me meto, hice un día, una quien. Aún no la agarré. Ahora sí, verte más subiscato, jota mosto yo, vale, la perra, como dices. Jota mosto yo, ahora, ¿eh? Eta zelo eskapo berriz. Barkua zari hautzileak hartzen zuten ian, hemen itezan lehorreak endu. Almazenea eman, sekatu eta arreglatu. Eta gero tintatu. Tinta da bai. Tintean sartu, tinta itezan ura. Eta tinta ez du, eta han sartu, eta gero sekatu. Arrazeroko zaria generalmente gizonak. Eta vapore txekeko zaria, generalmente denak handriak. Antxotako zariak, generalmente oain de bai, dena di handriak. Antxo asko zen garen, txekare, eta gazetu. Gata usta, jo, naztu, eta irula eurien han, jo, xekorro horretea, antxo behar, zaria trapo zakarrakin, Gaineko zekin egendu, asala, eta geho, arraz libertzea. Gaine hori jo bata. Hori joa. Atu ronta hori jo bata. Zardiek askoen ditun zardiek. Duntela di ipurdi jagarbitu, geho lurra gotza jarri, lo lurra jarri, da lana. Bagen ditun barrika zaharrak, pikua zaharrak, Txoi zaharrak, gezak, barrika zaharra, gazila zan. Txoi zaharra, geza zan. Pikua zaharra, zan, txurila, hola, txurila, goxua, Maten zuen, zala, pikua bezala, Baina jaten zuen gazi bat, bon. Eta asko maten zuen urtero, Berti zuaitza, handia. Eta berte da, zenboa zahar jaten genugu. Niko atzen naiz, iturrira joaten nintzen, negura zuen arropak eta kolorezkoak, eta egun batean zuri jakiten genitu, eta bestean kolorezkoak. Ezin zerealiatu eta arrakazkor bat jarri. Guk asko jaten ginen horreagora, hor labadero bazan ba, bota intzuten. Hor, bi pila ondikin eta horre haitzen ginen. Zeiten, jaboratzekoak iten, eta kantari denak, oh! Kofradilla zen, arrantzalien eskola. Eta gero, pasen izan, erriko eskola eta San Pedro arkupe kortan. Bi urkei bat izketan ibalin bat zeinano. Eurra, Taz, Karraskiro, izapela ipurri janda. Jarri hola eskuata. Eta hemen diktira, hiletik ganda. Kokoli ditze genion, izen goiti jamutia. Kokoli. Maja, tira kanga, kasarrakua. Gu eskola jaitsi ginen ian, ba nik ez nakin erderaz. Orduan gu ginen, ba las tontas. Astuntez de klase. Baina, ba, ikasi duen erderaz. Eta segertatu zen, ba. Amak bai esatezun. Aber, joan eta karri tipulak eta karri hau emlen. Ezi ama, orduan esatezigun. Eskolan erderaz, baina etxian euskeraz, Eta orduan, ba. Gertatu zen nire amak
erderaz ikasizun eta guk euskera zaztu. Doña Petra Alonso Franco. Zaiko zizekarren, lehen guzu propietua ziren. Bai. Eta nire aizpa txikitena arrekin zibilen. Tegun batian galdetu zion nire aizpai. Eusebia! Me ba uste a dezir, hola izketa nahi zen zan horrekin, eh? Me ba uste a dezir, a ber, kien es el jefe del estado. Azko zoki jene aizpa zintzen. Eixo, nire aizpa isilik. ¿No sabe usted quién es el jefe del Estado? No, señorita. ¡Blast! Más allá que va a tomar sillón. La culpa no tiene usted. Tienen sus padres que no le han enseñado quién es el jefe del Estado. Son sillón. Y esa yo estoy en orina a España. Amata, me senta Juan Siano Maite. Eta etorri izan nian, esan zuten nola zizan gerra eta hortik aurrea. Hemen asko zen hil zen, eh? Dena hau utza gelitu zen. Zerian irailen amairuen sartu ziren honea, Donosti hartu zuten nian. Eta hau dena utza. Gerra zizan nian, ba, geho joan ginean hemen dileketi joa. Nik hamar urte, arre bat txikinak zitun 800. Bai. Jole. Eta joan ginean, bapo txiki bat ian, hemen digetea eta Bermeora. Familia dena? Atxa ez, atxa gerra joan azalenotik, eta amakin bakarrik lau miak. Handi tiroka, anauntzotik ganeen, hemen dikean eta ba, 1 kilometro gutxi gara zateizu, pinotela zen. Ta, geho torrean jo torri zen, eta goek amuna bat lezon bizi zen. Amunak esan nahi zuen, oi, ikara maten ziola eta mendira nahi zuela eta nire amak esaten zuen, hogeto zaude lezon, ez hemen, hemen tiroka iriatero. Eta amunak esan zuen, nahi zuela, bueno, gela jarri genion, amunai behar loiteko eta kandela behar zuela, kandela, eta esaten zuen nire amak, bere ama esaten zuen nire amunai, ez, kandela ez, bestela tira inoizute. Ni xarran hasta ni behar dut joan zen, ba, eta lehioa, eta ba, tirua, orduan ja. Frentia, nio, eta rele bat zen, da zerian, enemigo alemanen bat zetorret, tiro, alkarri tiroka, bai, amai horren danak euskaldunak. Danak euskaldunak zeinaten. Danak emengo jendia, bizizia, dibuzka aldeko jendia dana, amai horren. Amai horren. Eta bestian, beste bat aioetetan, bizkari da aldekoa bizkaitarrak, etorla. Prisionero harrapartu ziruten, formatu bat aliak eta ziak eta ala. Gego lanea, konpiko itala, eta horre bilgina. Piko gara, gego kartzela, eta kartzela zein, eta kartzelatik itxea biali. Eta itxea biali, eta hilabete hola batzako non, berriz deian, gobierno zibiletik. Deitu, eta berriz ere hartu, eta Miranda de Ebro. Eta handikanean Andaluzira, eta Pikatxu jakin berri lanitea. Pikatxu jak eta barrako jakiten daitu ginen. Fasinatzen barrako jakiten. Konfesena juak orduan, eta Andriak zakaten, osea, este, tapatuta zeakin, izkine ezkaten, bizonak ez, bizonak, ja, arpegia, abzogiten banda. Eta tela bazakaten da, tapatu iten zuen. Hola, emakumeak ez, emakumea beti, xuluan, xulo txikiratik. Lezuko jaietan, dantza iteatik guekin, eta gu ezera beste batzukin, izagunak eta dantza hain, helduta, eta urrengo nian, jaun hartzea joan, eta biri handiko ez dela batzuei mutilakin dantzit dintu nahi, helduta dantzitatik. Zintamoria, beste gorria, beste itzulia, beste iberdia, tola jartzen. Dantzin zuten. Herria jakiteko lola dantzin zuten. Eta haiekin, neskoiekin behakin, errendean, txiki erdin, altziberren, oinoluman, joaten malimazian,
Gero txikirik dara, askotan jote. Oietan dantzin, eta batea akolik ez. Eta lezuen, han balkoin tartetik oten zian, eh? Han, emakumiak eta... Agarra un pekatu azata. Ah, hoi, hijas de Maria Tibiali, ziaten hori. Hoi, pues etorri zian, bandera irabazi zuten, eta kontentzia mutilak, eta gornean aiare biltzitza agarraunia. Eta kontentzia, eta klaro, eta etorri zian mutilak, eta itxiguten heldu, eta hoi, pues dertzatu. Ez, geho, berrez deitu zinuten, eh? Ape, hijas de Maria. Nik egin joan izan bat. Muxu Matia san pekatu mortala. Bai, eo zintok ja muxua, Espainietan ez dizut esan nahi. Muxu maten manitzen azte santu urtan, ojaten manitzen doen dion gana, ozea, igual kontatu, konfesatu benen muxu emantziala, ozean, eta esango segunua, amara eta gure erasatzeko. Bi hona zan bizitia, hora zan bizitia.